bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Kinka podcastean zaude, albisteen atalean, beraz, badakizu, azken egunotako albisteen berri jakin nahi baduzu, hemen horietako batzuk. Gutienez, 460 glaziar galduko dira 2050erako UNESCOren txosten baten arabera. Munduko mendi ezagunetan daude glaziar horietako batzuk, Dolomitetan, Monte Perdidon eta Kilimanjaron adibidez. Nazio Batuen Erakundeko agentziak 18.600 glaziar aztertu ditu gizateriaren ondare diren 50 gunetan. Eta esan du 17 gunetan izotz masa horiek gabe geratuko direla urte batzuen buruan. Azaroren 13an 20 urte bete dira Prestige petrolio ontzia Galiziako kostaldean ondoratu zenetik. 67.000 tona petrolio zeramatzan ontziak eta hondamendi ekologiko izugarri eragin zuen. Marea beltzez estali baitzituen kostaldeak. Kalterik handiena Galiziako Costa da Morte inguruan egin zituen eta horrek gogor jo zuen arrantza sektorea. Baina Euskal Herrian ere kalte ugari eragin zituen isurialde Atlantikoan. Azken hamarkadetan bertan izan den ingurumen hondamendirik handienetako bat baita. Aurrera doaz Aldibarko zabortegiaren prozedura judiziala. Eta horri dagozkion berriak jakinarazi ditu auzia daraman epaitegiak. Epaileak erabaki du ikertu egingo dituela zabortegiaren hainbat fasetan esku hartu zuten Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikari. Ustezko zuhurtziagabeko prebarikazio delitu bat egiteagatik. Albisteen berri ezazik, hainbat itzorduren berri ere eman behar dugu. Statkraft enpresa publikoa kasurako Aramaio eta Eskoriatza artean egin asmo duen parke eolikoaren proiektua aurkeztuko du Aramaion azaroaren 16an, herritarren zalantzak argitzeko asmoz. Gurasosek bestalde manifestaziora deitu du Zubietako erraustegia ixtea eskatzeko eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrikatzeko. Azaroren 27ako deitu dute eta beste hainbat eragileren babesa ere jaso dute. Baztanen berriz azaroren 20an egin behar zuten erdizko meategiaren inguruko galdeketa. Baina Guardia Zibilak Baztango alkateak kuartelera deitu zituen ostiralean. Eta jakinarazi zien 2 eguneko epean bertan behera utzi behar dituztela galdeketak. Albistez eta itzordu ez gain, badugu zer kontatu gaur ere Kinka podcastean. Kopo 27 bilera, sakelakoetako bateriak zaintzeko aholkuak eta basoak. Basoak, basogintza, basoen zaintza, baso politika. Gaur, Kinka podcastean, basoak basotzeaz, Aitziber Sarobe biologoarekin. Zara inoiz Egipton olatz? Ez nagore, sekula ez. Bagara bi orduan, baina badakizu une honetan zeintzuk gauden Egipton? Orain gutxi gertuko lagun desente izan dira, baina orainan bertan egia esan ez dakit. Zeintzuk? Orain ari dira egiten Egipton kopo 27 bilera eta han daude herrialde askotako ordezkariak. Zer da kop goi batzar hori edo zer esan nahi du? Hain justu da gaurkoan ikasiko dugun hitza edo terminoa. Izan ere, elaxe deiten zaien Nazio Batuen Erakundeak klima aldaketari buruz egiten dituen biltzarrei. Aurten, 27. biltzarra egiten ari dira eta esan bezala, oraingo honetan Egipton elkartu dira Sharm el Sheikh deituriko hiri turistiko batean. 27. aurten eta zenbat jende elkartzen da batzar horietan edo zenbat herrialdetako jendea joaten da? Herrialde askotako ordezkariak joan ohi dira beti eta Egipton egiten ari den honetan, 200 bat herrialdetako ordezkariak bildu dira. 200 herrialdetako ordezkari, pentsatzen dut pertsonetan askoz ere pertsona gehiago, hori erabakiak hartzeko ahots asko, Hor bilera bat dinamizatzea oso zaila izan behar du,
ados jartzea are eta zailagoa, eta adostutako hori gero denek betetzea ia utopikoa. Hain justu ere, urtengo kopukoi bileran, nagusiki ze gailanduko diren azalduko digu gaur Iñaki Petxarroman, Berriako kazetariak eta editoreak. Kaixo, Petxa, ongi etorri. Kaixo. Bueno, esan behar dugu, Petxa egon dela Kinkaren podcastaren B aldean, baina orain mikrofono aurrera animatu zara, Iñaki? Argitara etorri naiz. Petxa, arretaz aztertu dituzu ingurumen gaiak, eta kop bilerak noski ere bai, iaz Glasgow izan zinen, Eskozian, kopo 26 gailurraren berri emateko, eta aurten Egipton ez zara izango, baina adi-adi erreparatuko diozu biltzara horretan zer lantzen den erredakziotik bertatik bada ere. Bai, eta jarraitzen dugu eguneroko gure dinamikan berrian, eta ematen duguna naiz eta bertatik ez izan, saiatu gara alik eta moduik argienean azaltzen irakurlei, ez? Asteko, Petxa, batez ere ze gai eztabaidatuko dira kopo 27 gailurrean. Finantzaketa klimatikoaren gaia, adibidez, bada mediotan nabarmentzen ari den gaiotako bat. Nik uste dut aurtengo kopo 27 transizioko bilera edo izan leikela, nola baita esateko, iaz Glasgowen hartu ziren hainbat erabakiren doitzea edo negoziazioan jarraipena. Eta Egipton izateak ematen dio alako izaera berezi bat, azkenean hegoalde globalak edo, herrialde pobretuak edo haien sareak, beren eskakizunak plazaratzeko tokia edo izango dute bertan, ez? Horregatik aipatzen da askotan klima finantzaketa edo izango dela, indarra hartuko duen gaietako bat, ez? Hor badugu bi atal esango genuke, pixka bat kalteen eta galeren funtsa hegoalde globaleko herrialdeek jadanik eskatzen dutena oain dela urte batzutatik ona herrialde aberastuei, eta bestetik dago Parisko akordioan agertzen zen eta oraindik bete ez den funts berdea, ez? Funts berde honek $100 milioi ekarpen bat eskatzen die herrialde aberastuei, nolabait herrialde pobretuek egin behar duten trantsizio klimatikoa edo laguntzeko, ez? Oraingoz ez dute diruri jarri duten zatia da 83.000 milioi, eta areta okerrago kalteen eta galeren funtsa jartzeko ez daude bat ere prest ez Estatu Batuak eta ez Europako Batasuna. Hori da Glasgowen iaz gelditu zen argazkia, ez dakit argazki horri buelta emateko aukera izango den aurten. 83.000 milioi esan duzu, baina esan dezu era berean erabaki batzuk hartu zirela eta oraindik erabaki horiek ez direla bete, ez? Zein izan daiteke horren arrazoia edo? Lehenengo erabakia sinatua dagona 183 herrialde uste direla Parisko akordioan hartu zen, eta izan zen funts berde bat osatzea 2020 urterako $100 milioi hain zuzen ere, eta horrek balioko die gehien behar duten herrialdei pixkat adaptazio eta mitigazio neurriak hartzeko, ez? Hori oraindik ez da osatu eta 2022 urtean gaude. Baina, areta okerragoa dena, jadanik klima larrialdi betean gaudenez, kalteak eta galerak biderkatzen ari dira herrialde pobretuan. Aurten adibidez Pakistanen izan diren uholde ikaragarrietan zenbatzen ari diren kalteak dira $30.000 milioi, ez? Beraz, ikusten duzu panorama nolabait eskuetatik edo joaten ari dela, eta diruaren kontu hau dala oso negoziazio korapilatxua beti herrialde aberastuen eta pobretuen artean, ez? Azkenian klima justizia, edo justizia klimatikoaz hitz egin behar delako ezinbestean gaiontaz sakontzerakoan, ez? Finantzaketa klimatikoarekin batera, berriro mailaren gainean egongo da emisioak murrizteko konpromiso bat, planetaren temperaturaren igoera 1,5 gradura mugatu ahal izateko, izan ere, herrialdeek ez dituzte bete emisioak erdira murrizteko hartu zuten konpromisoa. Bai, horre lehenengo,
esan dezagun goi bileraren atarian beti egoten dira txostenak eta ikerketak, Nazio Batuen erakundeak berak aurkeztu duen txosten baten arabera, gaur egun indarrean dauden konpromisoekin, munduaren batez besteko temperatura mende honen amaieran 2,4 eta 2,6 gradu artean berotuko litzateke, hori biztan denez oso urrun dago Parisko akordioak aipatzen duen 2 gradutik berako berotze batekin, areta urrutiago, iaz Glasgowen onartu zen 1,5 graduko berotze batekin, ez? Hortarako gogoratu behar dugu zientzialariek egindako prospekzioen arabera 2030erako murriztu beharko genituzke mundu osoan 43 isurtzen diren berotegi gasak, eta ez goaz norabide hortan, aurten bertan badirudi iaz baino 1% gehiago edo iazkoaren pare edo egon daitezkela CO2 isurketak munduan, ez? Beraz, hamarkada hau nolabait estrategikoa da, hamarkada hontan galtzen den denbora nolabait berreskura ezina izan daitekelako, ez? Eta hortan ari dira konpromiso berriak bilatzen, oraingoz iritsi diren konpromisoak ez dira nahikoak, eta pentsatzen dut hurrengo egunetan ere hortik zerbait etorri daitekela. Esan dezu orduan, planetaren temperatura igoera 1,5 gradura mugatzeko edo, konpromiso bat hartu zutela, konpromiso hori ez dela bete. Zer gertatzen da konpromiso horiek betetzen ez dituztenean edo? Gogoratu behar dugu Parisko hitzarmena berez ez dela loteslea. Hori da lehenengo gauza aipatu behar dena, ez? Hor nolabaiteko konpromisoak hartzen dira, konpromisoak berritzen joaten dira, eta Parisko hitzarmenean hartu ziren konpromisoekin garbi geratzen zen ez ginala iritsiko 2 gradutik berako berotze bat bermatzera, beraz herrialdeek egin behar duten nolabaiteko eguneratze bat konpromiso horietan. Eguneratze hori aldiro egiten da, herrialdeek aldiro hobetu behar dituzte lehendik hartutako konpromisoak, baina oraingoz ikusten duzuenez urruti gaude munduak nolabait segurutzat jotzen den berotze batea iristea, ez? Eta ni uste ez dugula ahaztu behar dagoeneko mundua klima larrialdi batean dagola, horren zantzuak mundu osoan ikusten direla lehorteak, direla uholde ikaragarriak, direla muturreko fenomeno meteorologikoak, eta bakarrikan 1,2 gradu berotu dela aro aurre industrialetik ona munduko temperatura, ez? Beraz, kontua egin dezakegu ze gertatuko litzateken mende amaieran 2,5 graduko berotze bat gertatuko balitz. Eta gai horietaz gain noski, zuriketa berdearen gaia, mailaren gainean hor barruan ez, baina kanpoaldean behintzat egongo da. Aurten gainera, hoi baino kontra esan gehiago salatu dituzte ekintzaileek. Esan dezagun, COP bilera hauetan, ni bitan egon naiz, Madrilen egon itzen eta Glasgowen egon itzen, eta bietan ikusten da errealitate bada. Egia ze Glasgowen adibidez, sustatzaile nagusien enpresen artean zegoen Coca-Cola urten bezala, eta beste hainbat enpresa kutsatzaile, nunbait egin zuten ikerketa bat, eta adierazi zuten enpresa horien artean berotegi gaz gehiago isurtzen zutela Erresuma Batuak berak baino urte batean. Beraz, ikusten duzue hor, erabiltzen dutela leku hau, nolabait zuriketa berdea edo greenwashing hori egiteko, ez? Gero bai da berezia aurten Kairon, herrialdearen izaeragatik eta izaera pixkate politikoagatik, aurten bai mugatu direla edo bai debekatu direla, pixka bat mugimendu aktivisten, ekintzak eta protesta eskubideak eta hortan alegia greenwashinga salatzea edo bestelakoak salatzea beste lekuetan baina asko zailagoa da Egipton.
Orduan, berezitasun bezala bai aipatuko nuke hori, greenwashingarena, tamalez urteroko kontua da. Urteroko kontua, baina esan dezun bezala, urtengo berezitasun horrekin, ezin izango dela, besteetan bezala salatu. Hori da pizkat Egipton, herrialde arabiar bada, ezagutzen dugu pizkat bere nolakoa dan bere sistema politikoa eta bere sistema punitiboa, eta hori da gertatuko dena. Ikusiko dugu beraz, bilakaera duen kopo 27ak eta bereziki zen neurri eta konpromiso hartzen dituzten herrialdek. Bai, eta berrian ere adi-adi begiratuko diogu gaiari. Eskerrik asko Petxa, kopo 27 gaiurraren inguruko gako hauek emateagatik eta noski iztegaren atala atseginago egiteagatik. Eskerrik asko zuei eta entzulei horregotagatik. Betidanik maitatu izan du natura Itziber Sarobe biologoak. Zarauztarra da, 1974an jaioa, eta biologian doktora izateaz gain, arkamurka eta naturkon taldeetako kide ere bada. Zarautzen elkartu da berriarekin, kafetegi batean, eta kafe hutsa eskatzearekin batera hasi du hori zaparra da. Hala, azkenaldiko lehortea gora bera, euripean mintzatu zaio berriari naturaz eginak dituen gogo eta askotariko ez. Basoa izan du gogo eta guztien zehar lerroa, baina bateko eta besteko gaiak izan ditu izpide. Basoen ezaugarri ekologikoak, monolaborantza, pinuen gaixotasuna, basoen ustiaketa, baso politika, energia, kontsumoa, desazkundea eta abar. Mamian sartu aurretik, naturarekiko lotura nondik datorkion kontatuz hasi du elkarrizketa. Ez du jakin maitasun hori nondik datorkion esaten. Bere hitzetan, betidanik erakarri izan baitu, baina maitasun ez ezik, kezkaz ere behatzen dio naturari. Natura da gozagarri, zentzu askotan, niretzat bizitzeko baldintza ere bai, seguru asko, baina klaro, asko maite duenak asko sufritzen du, egi polita da, eta ni behintzat arrazoian jabena izenetik ikusi duena izan da nire ingurunearen txikizioa arrazoi bategatik, espada besteagatik, ez orduan, hor bizigea tensio horretan, ez? Daukaguna erakutsi nahian, daukaguna ikasi nahian eta ulertu nahian, eta aldi berean ikasten eta ulertzen dugun hori kontserbatu nahian, ez? Nola bizi dudan bolaraka. Hitz egiten hasi orduko antzematen zaio lurrarekiko duen grina, eta Euskal Herria eta basoa kontzeptuak aipatuta, bere herria datorkio burura. Euskal Herria hemen eta bere osotasunean ia, natur kontserbazio hori begira behintzat basoa da. Basoa da horren oinarria. Orduan, badakigu basoaren kontserbazioaren edo eta berreskurapenan baitan daola gure biodibertsitatea. Banetzat bereizizinak dira. Basoak baldintzatuko dulako Euskal Herriko biodibertsitatea eta beraz ingurune naturalaren kalitatea edo kalitate ekologikoa bintzat orduan. Netzat hori da bereizi ezinan kontzeptualizazioa, Euskal Herria eta basoa. Eta terminoen kontzeptualizazioan sartuta, nabarmendu du gaur egun basotzat ditugun zuaizti guztiak ez direla basoak. Euskal Herrian ez dagoela ia basorik. Basoak ekosistema naturalak dira, berezkoak. Hemen gizakiaren eraginik gabe ikusiko genituzkenak daukagun kliman. Kontua da, mendeetan eta mendeetan, hori kontu historiko bada gure herrian ustiatu ditugula etekin ezberdinen bila. Eta gaur-gaurkoz ez daukagu baso eremu ondo kontserbaturik edo gutxi batzuk ditugu eta oso isolatuak paisaian. Egia da, zuhaitz estaldura asko irabazi dugula azkenengo mende erdi honetan eta aurreko mendetik, seguru asko, baina zuhaitz azalera horren edo zuhaitz estaldura horren, zuhaizti hoien portzentaje txikia dira basoak. Gehienak izan dira landaketak. Eta hitzak behar bezala ez erabiltze horrek, batzuk propio gaina egin duten, erabili duten estrategia izan da hori nahaztu du erabat eta guztiz eztabaida sanoa beharko lukeena. Basoei baso deituko bagenie, landaketa deituko bagenie, eta normala dan bezala bere horretan edo ustiatu ez dien edo gaixotu dian landaketak basotzera egin dutenean hitz egokiak erabiliko bagenitu, naturalizatu edo basotu edo euskerak baditu hainbat,
denok ulertuko genuke ondo eztabaida eta denak defenditu ahal izango genituzke geure interesak eta geure begiradak maila berean. Basoa, zuhaiztia, zuhaitz estaldura, landaketa, termino asko erabili ditu biologoak. Baina behin basoak zer diren zehaztuta, azaldu du zer esan nahi duen baso bat ekologikoki osasuntsu egoteak. Azkenean konplexutasuna egituran eta bertako elementuen aberastasunean horrek definitzen du baso bat, eta zenbat eta baso helduagoa izan, orduan eta konplexuagoa da, eta orduan eta funtzio eta prozesu gehiago ikusi daitezke bertan. Hain justu ere, basoak ekologikoki osasuntsu ez egotearekin lotu du pinuen gaixotasunen afera. Azken urteotan Euskal Herrian nabarmena izan dena. Saroberen iritziz, nork zertarako zer eskumen dituen argituta abiatu behar da eztabaida. Izan ere, biologoak esan duenez, egur industria ereduak lotura zuzena du horretan. Jabegoa esan bezala gehien bat esku pribatutan da. Eta jabe pribatuak dute eskubidea esate baterako erabakitzeko zeetekin ateratzen dioten beren jabego horri. Jabego eukitzagatik, badituztelako bete beharrak esate baterako zergaik ordaintza, ez? Horraino ondo. Kontua da, hau ez dela guztiz pribatua den edo partikularen arteko negozio bat. Hemen jabe hauek hartu dituzten erabakietan, erabateko baldintzatzailea izan da administrazioa bera. Administrazioak diruz lagundu dituelako baso politikak. Eta hor sartzen da eztabaida eta ez txikia. Diru publikoa guztiona da. Eta diru publiko horren erabilera industria jakin baten mesedetarako eginda. Egurgintzaren industriarako. Eta industria horrek erabaki du ez bakarrik ze landatu baizik eta landatzen den hori nola ustiatu. Eta horretorri da aberia. Horretorri da benetako treskantza gure mendietan. Ze euren eredua monolaborantza izateaz gain monolaborantzaren ustiaketa intentsiboa da. Eta intentsibidade hori eragiten du batetik aukeratutako zuhaitzen turno motxak izateak, hau da, belaunaldi jakin batek mosketa bat baino gehiago gozatu ahal izateak, eta bestetik hori egiteko teknologia jakin bat erabiltzeak, makina astunak eta pistak mendietan. Arkamurka eta Naturkon taldeetako kidearen hitzetan, treskantza gisa jo duen horren ondorio da lurraren ikadura. Kontatu du azken urteotan tonaka galdu dela lurra, eta jada lehengoratzeko zaila dela egoera. Guztiak eta eredu horrek ekarri duena da izugarrizko batetik igadura mendietan, lurtzorua galdu dugu, toneladaka, eta bestetik ikusten dugu eremu asko eta asko alako monolaborantza hektarea zabalekin berez berreskuratzeko edo kontserbazio naturalerako egoera ez oso egokitara eraman dirala, ez? Berreskurapen hori izan beharko lukelako modu naturalan izateko tamentzat inguruko elementuetatik, eta hor hektareak eta hektareak gelditu dira, ez, berreskurapen horretarako aukerarik gabe. Egur sektorearen gain ez ezik, administrazioaren gain ere jarri du horren guztiaren ardura. Eta aldarrikatu du dinamika horiek guztiz aldatu behar direla. Batetik dago industria bat, egurra modu jakin batera baino eskuratu nahi ez duena, eta bestetik daukagu administrazio bat, diru publiko bat guzti sektore horren menpe jarri duena. Hori bizi dugu gaizki. Horren aurren guk esan dugu hori ez da zilegi. Guk uste dugu lehen etxi behar direnak beste elementu batzuk direla eta ez sektore baten interes ekonomikoak gaina epemotzekoak. Horrekin batera, oroitu du pinudiak gaixotu ostean asko erabaki zutela kanpoko espeziak landatzea. Gehientsuenek eukaliptoaren alde egin zuten. Oso azkar hazi eta luze gabe moztu daitekeelako. Gutxi batzuek berriz hemenko zuhaitzen alde egin zuten. Naiz eta horrela, diru gutxiago jaso, bestela baino. Landaketa guztiak egiteagatik daude diru laguntzak, baina nolabait bertako basoak monolaborantza honen ondoan eskaintzen dituen onurak ez dira diruz errekonozitu beharko lirateken mailan gure ustez. Azken urteotan asko aldatu da Euskal Herriko paisaia basoen eta zuhaizien ustiaketaren ondorioz. Kanpoko espezien landaketen, monolaborantzaren eta pinuen gaixotasunen ondorioz. Hala ere, ez da lehen aldia Euskal Herriak paisai galdaketan nabarmen bat duena. Eta Saroberen ustez, dagoeneko jakin beharko genuken zer dakarren basoan ustiak eta erabatekoak. Basoari aspalditik atera diogu euskaldunok etekina, eta hortan artistak izan gara, eta ez artistak zentzurik artistikoenean. Ainonak izan ginen hortan mundu mailako esate baterako itsas flota bat eraiki ginula. Bikingoek garaian ibili ginela itsasoan eta haiek rekonozitze zutela haiek baino ontzio biak egiten genitula, ez? Hori guztia mendian hasi zen. Hau da, guk itsasoan eduki genuen arrakasta maila hori, mendia irakurtzen jakin zutelako gertatu zen.
Horren ondorioz, bai, mendi guztia soildu genitun. Eta hor dago, krisi ekologikoak begira euskaldunok egin dezakegun ekarpen handi bat. Zertara eraman gaitzaken gure ingurunearen jasangarria ezten, hau da, erabatekoa den ustiapenak. Euskaldunok eman gintun gure paisaia guztiz eraldatzera, basoa beharko lukena zelai eta soro bihurtuta ikustera. Hori mendian eta itsasoan, balea, bezalako, euskal balea, bezalako espezie bat kasik desagertu araztera. Hau da, krisi ekologiko ez da natzo hasi, eta ez da azken hamarkadetan hasi euskaldunok urteak damazkigu horretan, eta ondorio latzak eragin ditugu gure ingurune naturalea, baina badagaraia hortik ikasteko, ez da. Adibide horren bidez, mendia irakurtzen jakitearen garrantzia hitz egin du. Eta batez ere, mendiari berari behatzearen garrantziaz. Paisaia aldatu da, urtetan ikusi dugu hemen pinuaren monolaborantza, ikusi ditugu pinuz beteta, baina nik uste jendea etzala konturatzen, jendeak etziolako behiture egiten. Jendea hasi da horri guztiari behiratzen, udazken perpetuoak torri zaizkigunean gure paisaira, ez? Erabat gorriztu diren mendizailak, gorriztuta udaberrian, udaran, udazkenean, da jendia orduan hasi zen galdetzen, eta galdera hoiek ugaritu eta igual interesgarriagoa bihurtu ditu pandemiak. Hor jendea konturatu dalako igual hirien babesgune badala, landa eremua, eta orduan hasi da pasiatzen, begiratzen, eta ez bakarrik basoari eta mendiei baizik, eta oso baztertuta eta bizkarre emanda dauzkagun baserritarrei galdetzen, ez? Horregatik guztiagatik baso politika publiko bat galde egin du. Biodibertsitatearen kontserbazioa lehentasun izango duena. Bizitzarako baldintzatzaile diren faktoren eta kasu honetan gure ingurune naturala faktoreetako bada eta elementuak, noski, hoien kudeaketa politika publiko bidez besterik elidak egin behar. Badaude beste aukera batzuk. Espero beti inorren autu ez izatea hori, ez? Orduan bai, behar dira politikak, eta ez hori bakarrik, gaina gure ustez, natur kontserbazioniston ustez, politika horien lehentasunak beharko luke izan biodibertsitatearen kontserbazioa. Kontserbazioa eta berreskurapena. Asko daukalako berreskuratzeko, orduan hori guztia, bai, hori ez dago gaur eguneko politikarien agendan, eta gure ustez akatsizugarria da. Hala ere, nabarmendu du lehenik eta behin, orain arteko plangintza askotarikoak gauzatu beharko liratekeela. Izan ere, egon badaude plangintza askotarikoak, baina ez dira betetzen. Tresna badaude, plangintzak egin dira, begirada hori egon da, ez da nahi egin da gauzatu. Eta orduan, hasi beharko genuke, naturaren eta biodibertsitatearen babeserako onartu diren lege, arau, bestelako, olako marko legaleko elementu, gehi plangintza guztiak gauzatzetik. Eta gero, behin hortik aurrera ikusi, hor zer gelditu dan jaso gabe. Baina nik esango nuke naturaren kontserbazioaren filosofia Europatik ondo jasota dagoela. Eta akaso nahikoa litzatekela, ez dakit, ez? Planteamentu horien baitan gure lurraldea planifikatzetik. Eta begira dabietatik kudeatzetik, ez? Naturaren ustiapenaren inguruan kokatu du energiaren gaiaren, eta aitortu du baliabideak muturreraino ustiatzen jarraitzen badugu ez dugula ezer lortuko. Energiaren naturaren ustiapenetik eskuratzen da, eta krisi honta etorri gea, justu horrexegatik, ez? Geure ingurune naturalak eskaintzen dizkigun baliabideak muturreraino ustiatu ditugulako, eta ez, esango genuke modu oso, ez dakit nola esan, ez? Demokratikoan edo jasangarrian tokian tokiko gizarteentzat hortik dator gatazka guztia, eta hau hasi besterik ez da egin, nik hori oso argi daukat. Bide horretan bizi ohituren inguruan gogo eta egin du biologoak, eta beste eredu baten alde egiteko beharra defendatu. Hori egin ezean, ondorengo belaunaldien etorkizuna mugatuko dugula uste baitu. Autokontsumoari begirako politikek ezin dituzte gaur eguneko gure beharrak aseta. Hori oso argi eduki behar dugu. Orduan bide horretan zer erabaki hartzen ditugun, hurrengo belaunaldientzat izango dira oso baldintzatzaileak. Horrera ikitzen diren hainbat diskurtso, hasieratik falazia hutsa dira. Eta datuak oso nabarmenak dira, esate baterako, ez dugu ekoizten kontsumitzen dugun elikaduraren 4%. Zema lurralde beharko dugu. Kontsumo maila honi eusteko,
autokontsumo horretan oinarritzeko gure elikadura pentsa ezina da. Energiarekin berdina gertatzen da. Gure energia kontsumoa momentukoa mantentzeko ez daukagu lurralderik. Gure kontsumo ereduetan pentsatzeko garaian gaude. Ze hau ez da trantsizioa bere horretan ez da gertatuko gure bizioiturei eutxita. Bukatzeko, desazkundeari buruzko gogoeta bat egin du. Eta nabarmendu, kontsumoa murriztuta ere zoriontsu izan gaitezkeela. Desazkundea da aurrean daukagun aukera bakarra, eta galdera da hori modu ordenatuan gertatuko dan edo ez. Nik bai, pentsatzet, kontsumo maila txikituta, bai materiala, bai energetikoa zoriontsu bizi daitekela. Eta ez dugu oso urruti joan behar, esango zaite ez hemen ari naizela ideario faltsuetan edo falazietan, baina, bi belaunaldi atzera bagoaz, hor ikusiko dugu sartzen bizitzea, ez kontsumo material askoz txikioarekin eta zara esanik ez energetikoa. Horra bueltatzea aukera da ez, gaurko bizimodua urruti dagoelako, gaindala, urteko bizimodutik, baina hor daude gakoak. Nola egin, ez, kontsumo maila gutxituta zoriontsuak izateko. Nik hori oso argi daukat, helburua ez dalako tristetzea eta etxitzea ez, da zoriontsu izatea, baina kontuan izan da gure bizimoduak aldatu behar duela. Ezin duela oinarritu den bezala kontsumo material eta energetiko maila hauetan. Galdera bat egin dizazuket? Noski? Sakelakoaren bateriak egun osoa irauten aldizu. Bai, ziurrez dela ona sakelakoarentzat, baina... Baino, Imanol landa daukagu bisitan, eta gaian aditua denez, berak jakingo du ziur ona denala ez. Kaixo bikote? Ea Imanol, nik gauero kargatzen jartzen dut sakelakoa, eta aurrengo goizera arte edukitzen dut, hortxe kargatzen. Hobezu egizitea olatz. Baina zergatik, horrela guztiz kargatzen dela ziurtatzen dut. Horrek berdin du, hobezu esate bateako 180 aiatzeanen gehatzea. Ez da bate hona zure bateriantzat 100 aiatu eta konektatuta mantentzea. Lehenengo gomendioa beraz horixe, eta bigarrena Imanol? Aldala beroiturrin aldamenen ezkargatzea. Udaran esateako eguzkik bete-beten emateiola edo negun berogailu baten aldamenen. Eta komenia bide batez, hasten behin, telefono itzaltzea. Jota, zuk eskuz itzali aurretik bateria amaitu egiten bazaizu eta zuzenean itzali, niri hori askotan gertatzen zait. Oire, hobe ez gertatzea, olat. Telefonoak beak 1,5 aiatzeanen abisu bat bidaltzeizu, eta ez dizu alperri bidaltzen. Hobezu horrea aiatzeanen, entxufatzea eta kargatzen jartzea. Eta goatu, muturreko egoerak ekiditea komeniala. Ez euki erabat deskargatuta, ez da erabat kargatuta. Azkar 3 gomendioak eman da beraz. Errepasatuko ditugu? Bai noski, aipatu dugu lehen gomendioa, sakelakoa gau osoan kargatzen ez edukitzea, bigarren gomendioa beroiturri baten ondoan ez kargatzea, eta 3. berriz, sakelako 115 inguruan dagoenean kargatzen jartzea. Hoi da, eta hola bateriak hobeto zein dugu ite, eta luzego iraungo dugu. Eta guk orduan aurreztu ezta, energian eta dirutan. Primeran Imanol, eskerrik asko. Eskerrik asko bai, laizter ikusiko dugu elkar, gomendio gehiagoarekin. Aio! Olatz, argituko dugu aurreko saioko galdera? Ados, baina igual asteko tamen gogorarazi egiten dugu, zeintzen? Bai, zen oso erraza. Galdera zen, ea zenbat handitu den Europan, azken 9 urteetan, pestizida arriskutsuen arrasta duten fruten kopurua. Eta erantzun posible bezala, 3 aukera, eman genituen? Lehenengo aukera zen 18, bigarrena 132, eta 3. 153. Eta 3 aukera horien artean zein da 100 zuzena? 100 altuena 153 handitu da. Ufa, ez nuen espero aukera zuzena edo hori izango zenik 153. Nik ere ez, baina Pesticide Action Network taldeak 9 urtez egin duen ikerketa baten arabera, 153 areagotu da pestizida arriskutsuen zantzua duen flota. Urtez urte orduan, 100 handitzen joan da, hau da egoera okertuz?
Bai, 2011an hasi zuten ikerketa eta 100.000 fruta eta barazki lagin aztertu dituzte. Europako azoka, denda eta supermerkatuetan saltzen dira guztiak eta kontinentean bertan bildutakoak dira. Eta gaurko galdera, hiztegian landu dugun kopitzarekin lotu dugu. Baina zin da galdera Nagore. Aipatu dugu 27. dela, aurten Egipton egiten ari diren kopa, baina gailur horien hastapenetara joan da, baldakizu olatz, noiz eta non egintzen lehen aldiz kop bilera. Urtero egin bada eta kalkulatzen aurtengoa 27. zela, 27 urte atzera joan da, pentsatzen dut asman ezakela zein urtetan hasi zen, baina ez non, egia esan hor ez daukat arrastorik. Horixe galdera, noiz eta non egintzen lehen aldiz kop goi bilera. Eta erantzun posibleak lehena 1985an Berlinen, bigarrena 1981an Herbeheretan, eta hirugarrena 1983an Suitzan. Eta gogorarazi sareetan ere egingo dugula galdera, eta entzule animatzen bazara, sartu sare sozialetan eta ea asmatzen duzun. Hori da, beraz, badakizue jarraitu berriari eta aparte hartu. Gaurko saioa ere amaitu dugu. Bai, Nagore, eta gaur ere gauza pila bat izan ditugu saioan. Alde batetik kop bileraren inguruan aritu gara, basoan sartu gara erreportajean, eta sakelako bateriak nola zaindu ikasi dugu Imanol Landa Medrano gonbidatuari esker. Hori da, eta kai nagusian basoei buruz aritu garenez, Nafarroako ibilbedi taldearen baso zain kantuarekin amaituko dugu saioa. Ederra. 15 egun barru elkartuko gara berriz, hemen, Kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz, inori berorik eman gabe. Mila esker olaz eta mila esker uinez bestaldean zaudeten guztioi ere, orain, kantu bat, naturari. Mila esker zuri, Nagore, ondo ibili. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Eta ez dago atzera bueltarik, ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gaidenik. Itzaitz dio zeruko pintadan diak, astear da ikastear dugun garai berriak.